Mandoz naiz, eta azken, egin dugun azken pelikularen inguruan, Sipo fantasmaren inguruan, txapa ematera natorkizu. Pelikula bere kabuz egiten joan da, ez? Nik hasiera batetan nuen ideia, eta gero azkenean pelikula izaten amaitu duenak ez du inongo zer ikusirik. Pelikula guztia kruzero batean edo hasi zen, eta nire hasierako ideia zen kruzero baten inguruan zerbait egitea, baina gero pelikula filmatu ala, historia berria sortzen jun dira, eta nik historia horiek barneratzen jun naiz, eta azkenean beste zerbaitetan bihurtu da, ez? Baina hasiera edo sorrera edo, barku batean indako bidai bat izan liteke bai. Egiten duena da pixka bat, eta guztiak bat eginda, nola historiak eta nola irudiak berrerabiltzen eta berrapropiatzen ditugun modu konstant batean, ez? Eta honek zer ikusi dauka pixka bat, egile eskubideekin eta jabetzaren asuntoarekin, ez? Norenak dira historiak. Ze adibidez, pelikularen muinean badago Florence Balcom, Bram Stokeren emazteak, nola borrokatu zuen bere bizitzaren azken urteetan Murnauren, Nosferaturen pelikularen kontra, hark ez zizkiolako eskubideak eskatu Dracula erabiltzeko, Nosferatu egiteko. Baina, Bram Stoker berak ere, bere Dracula novela idazteko erabili zituen Carmilaren mitoa, beste bat vampiroen istorioak berea osatzeko, ez? Eta guk erabili ditugu bai Bram Stokerrena Dracula eta bai Murnauren Nosferatu gure historia egiteko. Orduan, niri oso interesgarri ditzen zait, nola, besteen historiak eta irudiak hartuta berrerabili eta zure historia propio egin dezakezun, ez? Batetik oso baikorra, berez, bai batean eta bai bestean antolakuntza lanak beste norbaitek hartzen dituelako. Eta horrek nahiko pixu kentzen dizu gainetik. Eta kasu honetan adibidez, Euskal Herriaren abedeak iruditu zitzaidan oso proposamen ederra eta freskoa eta horrelako gehiago egin beharko genituzkela, ez? Nik oso baldatorri espiritu horrekin piszinara salto egitearena, ez? Bizi dugu garaiban don Todo Kristok egiten ditugu, mila kurtso, master, ikasketa, teaching, bla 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 bla, baina egin behar dituguna pelikulak dira. Nik adibidez hori, hormek diote proiektuan nabil, guri iruditzen zitzaigun aukera zela edo batetik etxean sofan eseri eta dena kritikatzen ibiltzea eta jarrera pasibo hori izatea, ez, kritikatzearena, edo bestetik eskaintzen zitzaizkigun baliabideekin proiektuaren barne jarri eta proiektu hori barrutik eraldatzen eta gure ikuspuntua ematen saiatzea, ez? Eta inungo kontrasenik gabe, ze proiektu hori berez, proiektu publiko bada, ez da ere, ez geari hori ez, esate dutena, zure jabearen eskuarik koske egiten ez zabiltzala, baizik eta guk benetan sinesten dugulako gure proiektuak kale artea, pintada, grafitien ingurukoa dela, eta iruditzen zait guk orain arte egin duguna behintzat oso koherentea izan dela, autokritika puntu handi bat ezarri diola, egin diren muralen artean ere zer esena eta eman dutela, eta horretan jarraitzeko asmoa dugu, ez? Amorru pixkat ematen didalako ere beti eginei, sortzailei eskatzen zaigula, lerrokatzea, euskal zine, ez dakiz zer, eta ez ote den guzti hau mundu akademikotik edo kazetaritzatik edo medioetatik datorren ez dakit ez, halako zigilu bat, ez? Nik ez dut uste Kixik, Telmok, Josemarik, edo Jonek, edo Isabel Ergerak, edo pelikulak egiten dituztenean euskal zigilu hori buruan dutenik. Haiek kontatu nahi dute historia bat, ez dute kontatu nahi bakarrik hemen kontsumitu izateko, baizik eta mundura zabaltzeko, ez? Herri honetan zine gaukan desgrazia hain zuzen hori dela. Gehiago idazten dela zineari buruz egiten den zinea baino, ez? Dauden liburu gehiago euskal zineari buruz pelikulak baino. Eta pixka bat hori aldatzen ez den arte, edo bintzat hori aldatzeko edo saiakera egin beharko genukeela.